ikusi behar dugu nola egiten den gela baten kopia Classroomen. Irakasleen kontu honetan badugu gela bat sortua, lizentziak eta derechos de autor gela bat gela barruan ikusten dut bi gai dituztela eta gai bakotxan material ezberdinak dituztelarik. Bai? Hauetan bideo enlace bat badago eta azkenekoan tarea bat. Bai? Ja dago zuzendua, erabilia eta ja notak jarriak dira. Bai? Orduan, holako zerbait harrapatzen aldugu. Jendetan ikusten dut irakaslia eta 3 ikasle baitugula hemen behitien. Vale? Orduan, joaten gara menu nagusira eta eginen duguna da 3 puntxo hauetatik, bai? Hemen goitin eskuinean eta baut aukera kopiatu, bai? Kopiatuko dut eta sortuko da gela berri bat, badugun titulo berdinarekin gehi kopia de, edo euskaraz banime dugu, kopia bat, bai? Bertze gauzak aldatzen alditu gara uzten dut duten bezala, kopiari ematekotan, ikusiko dut zenbat tardatzen duen, segun eta zenbat gauza baituzten, luzera joanen de, hau txikia denez, erraixiten du kopiatu, eta sartzerakoan gelara ikusiko ditugu, joaten bagara lanetara, hor daudela lan guztiak, baino daude borrador, bai? Ez daude publikatuak. Kopiatu da, hor sartuko ginen bakotxara, eta hortik aitzin guk ongi ikusten dugulei publikatu. Tareetan, bai, agertzen da borradore gisa, eta ez dago inork biali duen lanik, zeren eta ez du inor biali, zeren eta lehenago ikusi genuen bezala bertzean bazien ikasleak, baina hemen ez ziren. Bai, orduan, kopio honetan ez dire importatzen ikasleak, baizik eta bakarrik gauzak. Bai, hemendik aitzinetia gonbidatuko genituzke ikasleak, eta hasiko ginen ja lanean gogoratu ere, irakasle bezala egon behar dugula kopiatu nahi dugun gela horretan, bertzenaz kopiatzeko aukera hori ez zaigu agertuko menuan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.